Bai, jo, ni askotan pentsatzen dut, oantxe bertan hau dena disfrutatzeko kutxunan momentu hau. Ana, gure Ana. Bai. Ana izango litzakela, bueno, egongo litzake, laneare ez litzake jungo 15 egunen. Erantzungo zitun periodista guzi, telebista guzi. Bueno, eta homen egegu arpile ematen, gure ez daulako. Peio egongo litzake gerrego bezala, antxe beste alden. Begira, taparrez. Hola sumatuko nukenik. Oso laia, ni uste zala alma mater etako bat. Zan muy farandulera, muchísimo, y disfrutaba con denekin. Bueno, oso alaia, oso alaia, muy fiestera, eta oso lagun ona. Oso ona. Bere gaixotasunen ere, bueno, pasaginun 5 urte inauteritan ateatzen, como... Bai, eta asko disfrutatu. Bai. Guazan beste bat, goizeko 3etan esatezuna, trago bat bakarrik, beste bat bakarrik. Eta gero? Gero komeri, bai, gero komeri, goixe. Gero bat dao? Bueno, María G, ahora lo mejor. Parecemos que vamos a buscar abeja. Hola.